Bernardo Atxagak agur esango dio eleberrigintzari gaur aurkeztu duen Etxeak eta Ilobak liburuarekin. Mikari Segika, idazleak, El Pardo kuarteletik, Pora, Baionara edo Gaztelara eramango du irakurlea. Denetara sei kontakizunez osatu du idazleak eleberria. Urteak eman ditu eskuartean dugun liburua ontzen. Ez da lan erreza izan. Gaztetako bizipen bati helduta ekin zion eleberri hau idazteari. Txori bat, izena duna Mika. Dana Mika batek piztu zuen. Mika horrek 40 gehiago urte daramatza nere memorian. Ezagutu nuen El Pardo izeneko kuartelean. Frankoren eta printzearen, orduko printzearen, Juan Carlos, haien palazioetatik 2 kilometrora. Han ezagutu nuen Mika kuartel hartan. Eta ordu ezkeo, nire buruan, egon da, nire buruan 40 urtez. Jakina, nik sumatzen nuen, etzala Mika hau nola nahikoa, alegia, pensatzen nuen, bere inguruan, ez dakipa nola esan, ba, bere inguruan, dinamo batek bezala, bere inguruan gauza asko jasotze zitula. Ez gaude Tolstoren dantzaldi aristokratikoetan, ez gaude Prusten giro burgesetan, gu gaude nekazari, kamarero, taxista, tornero, aktore gai, eta horako jende baten artian. Eta ni bereziki jende hori interesatzen zait. Tartekoa sentitzen dizelako. Frantziara fraiden eskola batera ikastera joan eta mutututa itzuli den nerabe baten istorioarekin abiatzen da eleberria. Mutiko hori eta bofren leku horrek, horrek, ez dakit, horrek, kutsatu bat zeon 1000 gauzekin. Kutsatu bat, arriskuarekin, kutsatu bat zegoen klasismoarekin, ze oso jende aberatsa joate zan ara, kutsatu bat zegoen musika batzuekin, eta hain zuzen musika bat, oitako bat, hango koruan kantatzen ensaiatzen genuen, kanta bat da aurreneko atal horren titulua, Ilete enpetinabea. Personaiak jarrita, hor egoak hortxe sortu ziren. Ze hor, aurreneko atal horretan, azaltzen da esate baterako Eliseo. Eliseo da, bigarren atalean, personai funtsezkoena, eta gainera novena pisu ikaragarria daukana. Hor ere, baina ez zaituztet, hor ere badaukat, nire memoriak Eliseo badauka, barruan. Baina baita ere azaltzen zian, bikiak. Bikiak eta gauza berezia da. Alde batea egia da, bikiak, errealitatean bikiak daude, baina badakigu baitere bikiak kulturaren historian, Castor Pollux, bueno, ez dakit, izan dutela ibilbidea ondila, bikiak bereziak dira. Idazleak atal guztietan urteak markatu ditu. Garaiak kursatu egiten du atal bakoitza. Eta horretik aurreneko bi atalak, 70-ekoak, ez da bakarrik objektuak eta aldatzen direla, ez, aldatzen da dana, izakerak, itzeiteko modua, eta dena, eta bigarrenan beste modu batera. Eta 2017an, zalantzari gabe, naiz eta 2017an hor nagusietako bat da, bikietako bat, Martin izeneko bikietako bat, aurreneko atalean 12 urterekin ikusi duguna, jakina, persona bera da, baina garaia desberdina da, beak ere urte asko egin ditu bizitza, aldatua dago, orduan hori dena markatu egiten da. Eta hori da liburu honen ezaugarria. Mugimendua egin, mugimenduarekin, da Atxagak gaur egun idazterakoan duen helburu nagusia. Idazterakoan zailtasun handiena eta erronka handiena eta alde berian interesgarriena da mugimendu guzti horiek, pertsonaiak, gertaerak, hori denak jasotzea. Jasotzea ondo eta jasotzea noski mugimendua duen testu batekin. Liburu honek badu atzean ideia poetiko bat. Uste dut ideia poetiko bat baldin badago liburuan dana
batzeuna, hori da, ur arilak harri artean, hori da, bizitza badoa, baina zaitasunez beteta dago.